Neure alaba miarrez, zer dun horrela nigarrez, ire jantziak eginik ziauden, urre gorriz eta zilarrez. Ire jantziak eginik ziauden, urre gorriz eta zilarrez. Aita nuen saltzaile, ama diruen hartzaile, nere anaia Bernardo, moru herrira entregatzaile. Nere anaia Bernardo, moru herrira entregatzaile. Saldu nenduen dirutan ere haunitzetan, neune pisala urretan, ez ditako bikupeletan. Neunek pisala urretan, ez ditako bikupeletan. Neure alaba miarrez, zer dun horrela nigarrez, ire jantziak eginik ziauden, urre gorriz eta zilarrez. Ire jantziak eginik ziauden, urre